Hurrengo gaira pasako gara, hizkuntza ereduaz ari zen Nora, eta hori da hurrengo korapila, ez da, onarpen oso zabala dauka. Ikasle euskaldun elean hitzak ezteko helburuak, baina helburuarekin bat egin arren bidean ez datoz bat hezkuntza eragile guztiak. Murgiltza ereduaren eta hizkuntza ereduen arteko eztabaidak badirau, ebaluazioak egin behar ote diren ala ez, ikasle guztien lorpen maila bera izan beharko litzateken ala ez. Esan bezala bidean badira desadostasun horiek eta beste hainbat. Eta, bide bat egin dugu, zentzu honetan, hizkuntza eredu ezberdinei dagokienez eta egindako bidearen ikaspenak aintzat hartuz, kritika edo autokritika eginez, ez dakit nondik uste dezuen jo beharko genukela hemendik aurrera, eta orain Norari emango diot hitza, eta ondoren Gonzalo eta Koldori. Hizkuntzari buruz, pixket aurrekoan aipatu dut, guretzat segregazio larri bat ekartzen duen afera bada. Gu murgiltza ereduaren alde egiten dugu, ulertzen dugu Euskal Herriko egoera soziolinguistikoaren eta egoera politikoaren eta realitatearen arabera segurazki abiadura desberdinetako egoera batean aurkituko ginatekela, hemendik eta epe ertain eta segurazki luze, ertain batean behintzat bai, baina guretzat murgiltze eredu bakar bat, ikasle euskaldun eleanitzak sortzera datorren eredu bakar bat da bidea, eta postua eta erronka, bai? Eta gure helburua. Beraz, normaltasuna normal batean bizi garela uste dugu, gainditu beharko duguna, ari zaizkigu ja nahiko hurbil, Balearretan eta inguruan, ja anakronia da gertatzen ari zaiguna herri honetan, A eredua, B eredua, D eredua, ez eredu bakar bat, non bermatuko duen eskolaldi, derrigorrezko eskolaldiaren bukaeran, ikasle guzti horiek bertako, kasu honetan 2-3 hizkuntza dira, bertako 2 hizkuntzatan nahikotasuna badutela defendatzeko eta hortik aurrera bakarrera bat egiteko eta ze bata helburu, bai? B2 minimo, bai? Orduan ari gara, hegoaldean gaztelera eta euskaraz B2ko mailarekin kompetente izateko gai izango diren ikasleak ateratzen direla derrigorrezko hezkuntzatik eta iparraldearen kasuan frantsesa eta euskaran biztanda. Honek segregatzen du, baina oso modu larrian. Eta banator Nafarroatik, eta gustatzen zaite aipamen hau egitea, ze Nafarroan edo iparraldean bizi irauten dabiltza oraindik ere zenbait ikastola herriberan, zonalde diskriminatu horretan, 40 urtez ezinezkoa izan dena, ez bada kooperatiben bitartez, eta badakigun ikastolen apostuaren bitartez ez bada, ez delakoz beste modurik izan, bai? Eta hor ari dira oraindik ere herribera euskalduntzen, militantziari eta urteetako inurri lan handiari esker. Aipatu nahi nuen ere Finlandia berriz, hor badugulako beste zerbait ikastea, eta da, hain zuzen ere, Finlandian, akaso gu baino bastante hobekiago ulertu dute Cummins-ek eta aipatzen zizkiguten ez dela, Cummins eta Kanadatik etorri zitzaizkigun ekarpen guztiak aipatzen zizkigun elkarmenpekotasun linguistikoaren teoria hori eta zeinen arabera ikasle batek bere ama hizkuntza ongi menperatzea lagungarria zaio 2., 3. hizkuntza baten ongi menperatze horretan. Beraz, hizkuntza gaitasunean zure ama hizkuntza ongi menperatzea laguntzen du 2. hizkuntza bat ongi garatzen, 3. hizkuntza bat ongi garatzen eta bai. Zergatik aipatzen dut hau, ze haingarri dute hau Finlandian, ezen eta adibidez, Helsinkiko auzo batzutan, Somaliako jende pila bat bizi den, bai? Ikasle somaliar horiek, segurazki bertan jaiutakoa direna, 2. belaunaldian ez gurasoak Somaliatik etorritakoa, badute ez suediera edo suomieraren irakasleak, horiek ere badituztelako, zetein gelerakoa ere bai, baizik eta bere ama hizkuntzarako irakasle bat. Are gehiago, beraiek esate dute, ez dutela irakasle baiatzen pasaportearen hizkuntzaren arabera, baizik eta ama hizkuntzaren arabera. Alegia honek esan nahi du,
ni Afrikako ez dakizin herrialdetik Helsinkira bizitzera joan baldin banaiz, eta nire ama hizkuntza ez baldin bada nire pasaportean ageri den hori, nire pasaportea Espainia da eta nire alabaren ama hizkuntza ez da espainola, bai, ongi ulertzen dugu Euskal Herria ez dartaz ari garen, pasaportearen ama hizkuntzaz edo, ama hizkuntzaz ari garenean, nonta 3 ikasle badauden ama hizkuntza hori badutena, dena delako, munduko dena delako hizkuntza delarik ere, bermatzen zaie hizkuntza horretako irakasle bat izanen dutela haien eskola. Baitakite zein garrantzitsua den, hori zaintzea, gerora, suomiera, suediera, ingelera, alemaniera, ere horietan gaitasun hon bat erdietxilari. Eta hori da, hemen oraindik edo ez dugu ikasi, edo ez diogulako garrantzirik ematen, edo ez dugu baliabide nahikorik, edo euskalo. Baina biztan da, denek eredu bakar batean ari dira. Eredu bakar bat, malgua dena, eta norberaren errealitate linguistiko, soziolinguistikora hurbiltzen dena. Hasi duzu favorez, Gonzalo. Bueno, hemen niri ailegatu zaidan planteamentuan jartzen du operaketa bat, nire ustez apur bat faltsua dana. Batetik esaten da, edo murgiltze eredua edo oraingo markoa. Hombre, aspaldi da ja adostasun handia dagoela esateko oraingo markoa zeharo gaindituta dagoela bi faktorengatik, bata ereduak euskalduntzen ez duelako eta batez be, sistema hori euskaldunen banaketa sortzen duelako, eta ez da bakarrik banaketa linguistikoa, baizik eta lotura duena maila sozioekonomikoarekin, orduan zeharo segregatzaile sistema da hori, ezta? Orduan, ados egongo ginateke, gertatzen dena da, mugitzea oso komplikatua bada. Batetik ez ja bakarrik estatuarekin sortu aldiren tirabideengatik, baizik eta euskaldunen artean, nahiz eta diagnostikoan ados egon, gero hurrengo fasera pasatzerakoan, seguramente tirabirak egongo lirateke. Orduan, ni desde luego honetan bi elementu daude. Bata non jarri langa, eta bestea da, ze ibilbide egin dezakegun langa horietara ailegatzeko. Nik mailarekin ez daukat problemarik printzipioz. Azken akordio oinarrietan esan da, lehen hezkuntzan bi batera ailegatu behar direla, B2 lortu behar dute DBH-en bukaeran, ingeleraz ere esaten da B1 DBH-ko bukaeran lortu behar dutela. Nik problema han gehiegi ez dut ikusten. Iruditzen zait zentzuguna. Baina bai, onartu behar dugula abia puntua ez dala berdina guztiontzako. Eta orduan, nik nahiago dut, de hecho, gero eta gehiago Euskadiko gurasoek matrikulatu dituzte bere seme alabak eredu euskaldunetan, eta orain pasatzea murgiltze eredura, igual topatu algara, topagune batean, zu itzein duzun malgutasunez. Eta, nik onartu genuke, euskara ardatza izatea, baina murgiltze eredua, ni mugitzen az profesionalki batez be gune erdeldunetan, eta nire ustez edo asmatzen dira planifikazio etapa ezberdinak, fase ezberdinak, agian ailegatzeko ez dakit belaunaldi batean edo bi belaunaldietan guztiok toki berera, honetan uste dut asko ikertu behar dela, ama hizkuntzaren eragina ere ikusi beharko genuke, eta, nola irakasten dan hizkuntzak, ze ea foke komunikatiboa edo ze metodologia erabiltzen dan, eta, desde luego, ez nintzateke konformatuko esanez, ez dira ailegatzen, hori errealitatea da, baina aldi berean, esango nuke, errealitateari ezin diogula
uko, eta realitatea da Tontxuren garaian adibide bat, bi adibide jarriko ditut. Tontxuren garaian adorea izan zuen planteatzeko oraingo markoa ez zuen lortu, baina superatu behar genuela, baina justo momentu horretan ICIBek egin zuen ebaluazio bat. B2 neurtzeko, DBH bukaeran, ezta? Eta D-ereduko ikasle, bi herenek gainditzen zuen idatzizko proba. B-ereduan zeuden artean, bakarrik heren batek gainditzen zuen. Eta ez zuten pasatu A-eredukoei, imposible. Orduan, hori da datu bat. Hori ja egia da, pasau direla hainbat urte, ezta? Baina ikus dezagun ber zer gertatu den diagnosi ebaluazioarekin. 6 edizioa egin dira. Eta ikusten da aurrera pausu handirik are kontrakoa, azken edizioan beheruntz. Pultso bat, baina beheruntz. Joan da euskara kompetentzia. Orduan, kontuan hartuta beste datu batzuk orain hemen apuntatuta ditudanak, baina ez nekatzeagatik aipatuko ez ditudanak. Hombre, nik uste dut lan hori ipinita, ebaluatu egin behar lan zer egiten duen ikastetxe batek eta zer egiten ez duen, hartuta edo onartuta euskara batez be gune erdaldunetan ardatza izan behar dela. Nik uste dut ni nago Euskadiko Eskola Kontseiluaren aldarrikapenaren alde, egin zuen duela 6-8 urte, justo hain Tontxuren garaiaren kontu horretan, eta nik pentsatzen dut eredu bakarra egon behar dela, baina malgua aldi berean. Eta gero ikusi, zertan utz egiten dugun, eta batzutan hezkuntzan ez daude erru guztiak, beste arlo batzutan ere bai, eta hiritarren ere erantzukizuna badago, baina bestela murgiltza eredua beretzako litzateke artifizialki inposatzea eredu bat, eta nik pentsatzen dut euskararen kalterako litzatekela. Bueno, logiko, biztan da, lorpen mailetan adostasuna dagoela, eta nire ustez gaianik azpimarratuko nukena da, hori ikasle guztientzako lorpen maile izan behar dela. Askotan esaten dena da, agian, baldintza soziolinguistiko makurragoa da ozen ikastetxea, edo horretan, agian jeizi hor da. Ez, horretan ere, helburua hori izan behar da. Beraz, edozein izan da ikaslearen abia puntua, lorpen mailetara horretara heldu behar dira. Eta horretarako guk askotan zer esperatzen dugu, ikastolok eta kontseiluaren barruan, gutxiago duenari gehiago emon behar zaio. Egia da, esparru edo baldintza soziolinguistiko makurra dauden ikastetxean badaudela, horientzat zer egin behar da? Baldintza bereziek emon, errefortzo gehiago, pizkat horko ikasleek lortzeko aipatutako maila hori. Oso garbi daukagu guretzat murgiltze eredua dela eraginkorrera eta martxan ipini behar dena. Berezik ezergatik, hezkuntza akordio batera bagoaz, hezkuntza akordioa izango da urte askotarako edo lege bat. Beraz, gure helburua hori izan behar da, eta horretarako behar den baliabideak ipini behar dira, ezta? Eta, biztan da gaur egun dauden hizkuntza ereduak desagertu behar direla. Horrekin bakarrik lortuko dugu? Ez, nik uste dut horretarako oso importanteak dira ikastetxetako hizkuntza proiektuak, ez da, horiek aurrera eraman behar dira, eta ikastetxe bakoitzan ondo definitu behar da ikastetxeen harremanak zeintzuk hizkuntzetan izango da, hizkuntza prozesua, hizkuntza prozesua zein hizkuntzatan izango da, bakoitzaren funtzioa, bakoitzaren eremuak, beraz, ikastetxe guztiak olako elementu bat izan behar dute. Eta nik, azkenengo egualazioarena, gure ustez hori klabea da. Gaur egun, argazki bat egiterakoan ez daukagu elemento garrantzitsu bat, eta da hori, egualaketarena. Orain dela aurreko kurtsoen Euskal Herrian Euskara Zatara zuen ikerketa zoragarri bat,
eta ni goratzen dut beraiekin berba eginda, zer faltatzen zitzaion borobiltzeko ikerketa hori? Ba hori, ebalaketa. Eta zuk aipatu duzun bakarra da, 2005an uste dut egin zala, eta horretan emaitzaiek emon ziren. Baina 2005etik ona ez dakigu zer gertatzen ari da benetan. Eta orduan, klaro, askotan gure buruari, pizkat autoengaino bat egiten digu, eta zer du, jode, gero eta D-eredua gero eta zabalagoa dago. Zabaldutagoa dago. Eta ez bai, baina horrekin, ez dakigu benetan D-ereduko ikasleek ze euskara maila duten. Beraz, guk derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan ezinbestekoa ikusten dugu froga hori egitea, B2arenak, alde batetik, hobekuntzarako bideak sortzeko, baina beste batetik jakiteko benetan zein dago gure argazkia. Ze gaur egun ezagutzen dugun argazkia, zuk ondo aipatu duzun, ebaluazio diagnostikotik datorren argazkia oso txarra da. Eta ikusten ari garena da, berakada orokor bat. Guk ere, kezkatuta gaude eta horregatik, gako programa berezi bat martxan ipintzen ari gara. Eta nik uste dut, hizkuntza sistema osoaren frakaso bat daukagula aurrez aurre. Eta egin behar duguna da, pizka jakin zein dan benetako argazkia eta horreri buelta emon, bestela jarraituko dugu, lorpen hau, amaituko da legislatura hau, eta jarraituko dugu aretik ere, A, P eta D ereduarekin. Eta horreko sorgi daukagu porrotera eramaten gaituela. Eta gero pizkat zertzela da bat amaierakoan ikuste dut, aipatu duguna da atzerriko jatorria duten ikasleerena, gure ustez argi dago, eta Katalunian indarrean dagoen sistema horrela egiten da, etortzen direnean, zuzenean geletara ezin direla joan. Osea, ezin bestean egon behar da hizkuntzaren inguruko olako fase bat, olako tratamentu bat ikasle hauentzat. Ze bestela, momentu honetan nola egiten ari dira gauza. Erteltzen da, ez daki, ez euskera, ez gaztelera, eta beltzen da geletara zertan. Horre goteko, entzuten dinot, ze ulertzen ez. Orduan, ezin bestean, ja, dagoeneko jaurlaritzak hor indarrean ipini behar du, jaurlaritzak ez dut bezala, udaletxe batzuk egiten ari dira, ikusten dutelako hor dago lagako bat, eta ikasgeletara joan orduko behar dute hizkuntzaren inguruko olako, kursillo bat edo kurso bat, pizkat hizkuntza euskera gure kasuan menperatzeko eta geletara joaten direnean jakiteko zertaz ari diren horretan. Ni bakarrik kontuz azken honekin, esan nahi dute eztabaidagarria da, gelak sortzea, barneratzeko hizkuntza eta gero ja integratzea. Inklusibitate ikuspuntu batetik, ekintza hori, eta de hecho uste dute bitan pentsatzen ari direla Eusko Jaurlaritzan, ze aldarrikatu zuten egingo zutela, baina konturatu dira, igual hankasartze izugarria, ze horretaz ja pentsatu zen aspaldi eta baztertu zen. Murgiltzen zarenean besteekin, eta berdinen arteko irakaskuntzan sartzen zarenean, gehiago, hasieratik gainera, gehiago aurreratzen da. Edo nola, eztabaidatzeko da. Eta gero, zan nahi nuen, gauza askotarako, beti kontuan hartzen dugu. Baina, beraiazko baldintzak kontuan hartu behar ditugu, hezkuntza premiak daudenean, eta hori, hizkuntzetan bai, uste dute, abiapuntak direla berdina leku guztietan, programatzerakoan, uste dute, fase ezberdinak agian jarri behar direla, konforme nago DBH bukaeran jarri behar dutela proba bat neurtzeko eta ikusteko zer gertatzen den, baina ja bigarren mailan, diagnostiko ebaluazioan ikusten da praktikamente 10 ikasleetatik 4 hasierako mailan daudela. Kontuan hartuta gehiengo batek ikasten duela edo B edo D ereduan. Hori pentsatzekoa da, eta pentsatzekoa da ea hezkuntzaren kontua den bakarrik edo beste gauza bat den. Eta nik autonomizalea naizenez, honetan ere, nahiko nuke, ez kafe guztiontzako, baizik eta ikastetxe bakoitzean, egia da administrazioak markatuta limite batzuk, baina egitea planteamendu bat bere hizkuntza proiektuan oinarrituta. Ni besterik gabe, igual argitzea erren edo, malgutasuna hitz egin dudanean eta Finlandiako eredua jarri dudanean, ari naiz ibilbideaz, helburu berera ailegatzeko ibilbideaz. Beraz, ari naiz gehiago,
hizkuntzaren didaktikaren baitan hartutako erabakiez eta hor jarritako baliabidez. Alegia, ibilbidea malgua da, nirea eta zurea ez dira berdinak, izan ere nirea eta zure ama hizkuntza ez da bera, baina helburua bera da, bai? Hortara ni joan, bidea egiteko, baina helburu, eta bueno, hortan, hor bat, ez nator, Gonzalorekin guretzat bai da Kafe para Todos, da ikasle euskaldun eleaniztunak lortzea, bai? Bai, guretzat bai, eta gainera, ohartzen baikara horrek ere segregazioan inkluso sozioekonomiko arrazoiak dauden kasuetan ere bai, eta beraz migrante horien seme-alaben kasuetan askotan, zein puntura arte eragina duen eredu desberdinen eskaintza hori egoteak, eta aregiago Nafarroan ezikera ereduen eskaintza hori ez egoteak, zenbatera arteko eragina daukan horretan, bai? Bai, pizkate harritu nago zanu. Harrera gela horiek bidaki dela, pasan urtean gurekin egon zen Kataluniako gobernuaren hortaz ardura dudana, eta berak, bere ustez, Katalunian adibide hori agerrera linguistiko gela horiek oso ondo baloratzen zuen, eta nitaki dela, eta Jaurlaritzak programa hori amendik itzira martxan ipiniko dau, eta bai, egia esan duzunean, holako planteamentotan eta bereziki atzerriko jatorria duen ikasleen inguruan beti zalantza daukat, holako planteamentotan, eta entzuten duzunean, bai, egia da, ondo moldatu behar dela, eta agian ez dakit Nikela amankomunak izatea edo bakoitzarenak, ez dakit, formula ezberdina, baina nik uste dut edo reforzo bakarrik izan behar den, igual agian ez ordu guztiako, baina nik uste dut zeo zer hor topatu behar da, nik uste dut ni ikastola askotan eta ikastetxe publiko askotan entzun dut, adibideak oso dramatikoak. Bereziki umea etortzen bada HH2 edo oso gaztea denean, normalean ez dago arazori, baina DBH dut, agertzen da, nire ikastola noren dela betzi Marrokotik etorritako Ezekielaz Gaztela, Euskera Frantsesa, eta lehenko egunetan, zegoen horrela, arbera begira. Orduan, formula bat topa behar da, ze benetan jende horretzat daukate, situazio hori oso mingarria da. Orduan, agian hori ez da formula egokina, baina zeo zer egon behar dela, harreraren planteamentoaren barruan, harrera linguistikoaren inguruan planteamento bat egon behar dela, nik ez dakite, horretan ja, ni beti gauza guztietan ere zalantzak egiten ditut, horretan ere izan behar da, ordu guztiak, errefuertzoa, batera, baina zeo zer egon behar da.